Gaur ere ja bi aldiz esan dezu, eta 28ko gauean ere esan zenun ziklo aldaketa bat. Zer esan nahi dezu diozunen Euskal Herrian ziklo aldaketa bat aurrean gaudela? Ba, nik uste dut ziklo aldaketak esan nahi duela Euskal Herrian, kasu honetan ego Euskal Herrian, politika publikoak aldatu egiten edo algatu behar direla, zergaitik egiten direnak eta jendeak nahi dituenak eta bultzatzen dituen artean tartea gero eta handiagoa delako. Eta uste dut, soziologikoki detektatzen genuen tendentzia strukturalak, ikusten genuen giroa azken urteetan, nabarmenki azken kanpaina elektoralean, gurekiko giroa, zegoen alaitasuna, jendeak zeukan pasioa, guzti horrek reflejatzen dula giro aldaketa bat Euskal Herrian, ego Euskal Herrian, eta giro aldaketa horrek egarrikula ziklo politiko berri bat. Nun, uste dut egongo dela, gure balore eta printzipioak, edo balore eta printzipioan oinarritutako politika publiko berrietarako aukera lehioak, eta nun egongo den gobernagarritasunaren eredu berri bat. Zergaitik, kanpaina elektoralean esan dugu eta askotan planteatu dugu mitinetan eta txarletan. Afera ez da leia bat dagola sigle politikoen artean, ero alderri politikoen artean. Afera da proiektuen arteko ezberdintasun bat dagola. Eta gu proiektu alternatibo bat ordezkatzen dugula. Programetan, baina gobernatzeko eran ere bai. Eta nik uste dut adibidez orain egin dugun proposamena, esan ez, zergaitik egon behar da, ero egon behar dira aliantza politiko itxiak. Zergaitik ez da posible guztien arteko esparru bat antolatzea, guztien arteko kenduta eskubi Espainiara. Arteko eremu bat nun, zaintzan, transizio energetikoan, burujabetzan, euskaran, ezin daitezken eraiki gobernagarritasun eredu berriak, eta ezin diegu eman estatu paktoen eta estatu itunen filosofiari jarraipen bat gobernagarritasunean. Ez hori da egingo duguna. Eta uste dut horrek jendeak, situatzen dula jendea beste parametro politiko batzuetan, eta nik horri deitzen dio ziklo politikoaren aldaketa.